Bakua. Tatuaje dendan, orratza azal azpian sartu zenean, Txobiok imintzio bat egin eta intziri txiki bat bota zuen. Gizon gazteak beste zer baino gehiago gorroto zituen ziztadak. Uko egiten zion dentisterengana joatari. Ez zuen odolik ematen, eta ez zuen txertorik hartzen. Nahiago dut gaixotu, esaten zuen beti. Halere, egun hartan tatuaje bat egitea erabaki zuen. Zenbat astezkero, Txobiok amesgaizto izugarriak egiten zituen. Gauero, gauerdi aldera lokartzen zen, eta bizpahiru ordu geroago izerditan eta arnas estuka esnatzen zen. Beldurrak urdaia estutu eta ito egiten zuen. Espezialistekin hitz egin nahi izan zuen, baina inoiz ez ziren ametxez oroitzen. Ondo ez hori besterik ez zuen gordetzen barnean. Haren begizuloak gero eta handiagoak ziren, eta jateko gogoa galdu zuen. Eskolan gaztea nekez kontzentratzen zen, eta erdi lo egoten zen. Batzuetan, areto nagusian loak hartu eta garrasika esnatzen zen. Beste ikasleek erotzat hartzen zuten, bere lagunik onenak esan zion txikitan, lokartzeko, amonak Bakuaren historia kontatzen ziola. Bakua monstro bat zen, kimera bat, eta haren gorputza tigre baten eta elefante baten nasketa bitxia zen. Txobio, hasieran, ernegatu egin zen, une hura ez zen egokia horretarako. Bere beldurrekin nahikoa ez eta halako izak ikaragarri bat orain. Baina Setxukok lasaitu egin zuen berehala, monstro hura amesgaiztoz elikatzen zen. Gizon gaztea, orduan, neskaz trufatu eta joan egin zen. Elkarrizketa harengandik haserre. Baina zenbat eta gau gehiago igaro, hainbat eta okerragoa zen haren egoera. Txobio serioski ikertzen hasi zen Baku zeritzon monstro horri buruz. Argi eta garbi lagunak egia esan zion. Elezaharretako izaki hark bere amesgaizto izugarretatik libre utziko zuen. Ez zuen beste aukerarik zer edo zer egin beharra zuen. Tronpa bat ageri zen orain bere besoan. Tatuatzaileak esan zion ez zela norbaiten azalean marrazten zuen lehen Bakua. Bezeroek maiz eskatzen zioten monstro hori marrazteko, hobeto lo egiteko. Alde batetik, Txobio lasaitu egin zen eromenean erortzen zen bakarra ez zelako, baina bestetik, bere espiritu zientifikoak erremedio hura zalantzan jarrar hartzen zion. Tatuajea bukatu ondoren, bere besoa miretsi zuen ispiluan. Bere azalean Bakuark itxura aparta zuela iruditu zitzaion. Egun hartatik aurrera, Txobiok jaio berri batek bezala gozo egin zuen lo.